Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Ziraun taldeko Asier Morales etorriko da haien proiektuari buruz eta datozen kontzertuei buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1978an, Clemente Zazpigarrena jaio zen, Zorigaiztoko aita santua. Historian porrot gehien pilatu zituen estatuburua izan zen, Medici familiako seme bastarta, Leon Amargarrena, aita santuaren lehengusua zen. Historian porrot gehien pilatu zituen estatuburua izan zen, Medici familiako seme bastarta, Leon Amargarrena aita santuaren lehengusua zen. Hark kardinal izendatuta kargua lortzeko botoak erosi zituen gerora. Agintaldi osoan bere eta bere familiaren aberastasuna handitzea beste anbiziorik ez zuen izan. Carlos Bosgarrena Espainia eta Alemaniako enperadoreak eginiko Erromaren arpilaketaren erantzunkizuna berari egozten zaio. Inperioen aliantzen orekaren kudeak eta baldarra egitegatik. Berak bildutako perretxiko pozoitsu bat janostean hil zen 1534an. 1905 egun berean, Barakaldoko maizterren protestan parte hartu zuten herritar ugari atxilotu zituzten. Etxegabetze baten ondorioz hasitako protestek eta greba orokorrak hainbat istilu eragin zituzten, eta autoritateek gerra egoera deklaratu zuten. Istiluak amaituak ziren ordurako eta ekintza nabarmen bakarra errenta ez ordaintzera deitzen zuten esku horrien banaketa zen. Baina polizia atxiloketak egiten hasi zen, batez ere aurreko egunetan trenbideak blokeatu zituzten emakumeak identifikatu nahian. Bi gizoni gerra kontseiluan 6 urteko espetxe zigorra ezarri zieten, legez kanpoko bilkuraketan parte hartzea egotzita. 1944ko maiatzaren 26an, Marseillako langileek greba orokorra hasi zuten lan eta bizi baldintza hobeen eske. Portuetako langileek hasitako grebarekin bat egin zuten metaleko, garraioetako eta zerbitzu publikoetako langileek eta protesta masiboa izan zen. Marsella bitxiko gobernu kolaborazionistaren menpe zegoen eta Gestapok langileen aurka egin zuen, 15.000 lagun atxilotuz. Hurrengo egunean aliatuek, grebaren berri izan gabe, Marsella bombardatu zuten. Hainbat urteren ondoren, 1978an, adulterioak delitu izateari utzi zion Espainiako estatuan. Ordura arte, ezkondutako emakume bat senarra ez zuen gizon batekin oheratzen bazen, 6 urterainoko espetxe zigorra jaso zezakeen adulterioa egotzita. Ehunka izan ziren halako gertaerengatik zigortu eta espetxeratuak. 1977an, adibidez, Espainiako estatuan preso zeuden emakumeen 45% abortu delituagatik, familia abandonatzeagatik, adulterioagatik edo infantizidioagatik zeuden espetxean. Azkenik, 1988an, Australian lehen aldiz antolatu zuten barkamenaren egun nazionala, herrialdeko herri aborigenei emandako tratu txarrak oroitzeko. Era guztietako zapalkuntza, eraso eta lur lapurretez gain, 20. mendean zehar Australiar gobernuak aborigenen aurrak bahitu zituen horiek Australia hartzeko asmoz. Lapurtutako belaunaldia deitzen zaie haur horiei. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzaren 27an, asteazkena, ibilaldi biziak auzoan barna, Buztintxuri. De las Viñas kalea lautik hasita, arratsaldeko 5 erditan. Ostegunean bizitxoko, zure bizikleta konpondu. Arrosadiako zibiboxean izango da arratsaldeko 6etan. Ostiralean, Sanduzelaiko zibiboxean 7 erditan, piztuta, Euskal Kultur Begirada 26. Antzerkia eta musika, arnasa. Larunbatean, baita ere Sanduzelaiko zibiboxean antzerkia eta zientzia, abentura kuantikoa, arratsaldeko 6etan. Igandean, kutxa eszenan, dantza ikuskizuna, Black, Ouloui, Africa Moment. Pompeloko zibiboxean izango da arratsaldeko 7etan, 5 euroko sarrerarekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Sánchezek 2027 arte jarraitzearen alde egin du, EAJaren abisua gorabehera. Lehenengo puntuan, Estebanek gobernuaren aurkako zentsura botoa baztertzen du. Bigarrenean, Felipe González presidente ohiak hauteskunde aurreratuak eskatu ditu.
Argazki nagusian, Listik arretaz jarraitu zuen larunbatean Getafen Osasunako entrenatzaile gisa izan zuen azken partidan. Honen titularrean, Osasunak Listik kaleratu du konfiantza galdu duelako. Azpian, 2 Osasunako jokalari eta 2 nafar jokalari munduko kopara. Goiko berrian, eroriak eraldatzeko 2 ideia finalista. Proposamen batek kupula jeisten du eta beste batek beiraz eraldatzen du. Biek eskailera ezabatzen dute. Ezkerreko berrietan, Nafarroa mendekotasunerako gehien gastatzen duen 20. komunitatea, 12.672 eurorekin pertsona bakoitza. Bestetik, Morante eta Arrokarrei zezen feria bat zuzenduko dute Gazte Promesekin. Eskuineko berrian, poliziak bitxiak eta erlojuak aurkitu ditu Zapateroren bulegoan. Idazkariak dio bitxiak herentzia batekoak zirela. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan 75 urtetik gorako 10 pertsonatik 7 erretiro pentsioa jasotzen dute. 100.000 erretiro pentsiodun daude, 20.000 berri 2015-etik. Irudi nagusian, Alessio Listi, El Sadarren aulkian eserita joan den apirilean. Honen titularrean, Listi kaleratuta. Italiarrak osasuna utzi du denboraldi amaiera txarraren ondoren, eta bere irteerak ez du gastu ekonomikorik suposatzen klubarentzat. Azpian, Victor, Merino eta Nico munduko kopara. Eskuineko berrietan, 5 eta 8 tona urre arteko transferentzia Zapateroren kasuaren jatorria. Azpian, zezenketa azoka. Morante eta Arrokarrei 2 aldiz arituko direnak dira aipagarrienak. Goiko berrietan, eroritako 2 finalistek kupula ikusgai utzi dute. Ondoan, Ingastro sariek Nafarroako gastronomia argitzen dute. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Baxoko espezialitate bat euskaraz egitea onetsi du sehaskak, baina gibelatu gabe. Lehenengo puntuan, Gefrai Frantziako hezkuntza ministroak jakinarazi du ikasleek aukera izango dutela azterketa idatzi bat eta ahozko handiaren zati bat euskaraz egiteko. Bigarrenean, 2 urte barruko baxoan gauzatuko litzateke aldaketa, eta sehaskak eskatu du lehen urratsak aurten bertan egiteko. Argazki nagusian, Gasteizko 50 eragile politiko, sozial eta herri mugimenduk babesa agertu diote Errekale hor bizirik proiektuari, eta salatu dute okupen arteko dikotomia faltsu bat sortzen ahalegindu direla instituzioak eta polizia. Eskatu dute irtenbide duinak aurkitzeko kalean bizi direnentzat, diskurtso arrazistak baztertu utzita. Honen titularrean, Errekale horreko istiluak ertzaintzak xaxatuta piztu zirela salatu dute. Beko berrietan, oso zoriontsua naiz, txikitako ametsa beteko dut, esan du Dario Gomezek Aspeko pelotariak. Ondoren, Petronorrek 27,8 milioi euro irabazi zituen iaz, aurreko urtean baino 160 gutxiago. Azpian, Listik ez du Osasunan segituko, denboraldia justu salbatuta. Jarraian, Peio Jorajuria baterako talde eragileko kideak dio. Hirigune elkargoak bere gain hartu behar du iparraldearen bilakaera instituzionala. Ondoan, Ertzaintzaren loiuko jarduna ikertu egingo du Arartekoak, eta polizien ikerketa bera ere bai. Bingen Zupirian gaur agertuko da Eusko Legebiltzarreko segurtasun batzordera. Goiko berrian, isiltasuna nahi eta ezin. Zarata lekua irabazten ari zaio isiltasunari. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Arartekoa Ertzaintzak flotilaren aurka egindako erasoa ikertzen ari da. Ertzaintzak loiuko aireporture iritsi zirenean Global Sumut flotilako aktivisten aurka egindako ekintzen inguruko ikerketa ofiziala ireki du. Argazki nagusian, Artola, txapela hartuko dut letaginak zorroztuta. Ia konturatu gabe, Iñaki Artola bigarren buruz buruko finalera iritsi da jarraian, eta favoritoa kanpoan daudela, aukera handiak ditu bere lehen tituloa irabazteko. Ezkerreko berrietan, Iñaki Iriondo, indar erakustaldia Ertzaintzaren makila entxaladaren ondoren. Behean, Baxoko espezialitate bat euskaraz egin ahalko dute ikasleek. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Torturak pairatu dituztela aitortu die beste 8 pertsonari Nafarroako gobernuak. Errekonozimendu eta erreparazio batzordeak beste 8 pertsonari aitortu dizkie torturak. Kepa Bales,
Paco Sola, Pello Iraizoz, David Abarzua, Iñaki Urteaga, Gorka Urteaga, Xabier Sagardoi eta Amaia Elkanori. Nafarroako torturatuen sareak eta Egiari Zor Fundazioak eman dute azken aitortza hauen berri. Guztira, haien datuen arabera, 127 pertsonari aitortu zaie indarkeria politikoaren biktima. Eskuineko berrietan, Goian, Jotas Oses, Global Sumut Flotilla. Elkartasuna arriskutsua da sionistekin elkarlanean dabiltzanentzat. Global Sumut Flotillan izan berri da Jotas Oses iruindarra eta Israeldar oldarraldia eta ertzaintzaren jipoiak pairatu behar izan ditu azken orduotan. Harekin hitz egin du Euskal Herria irratiak. Bean, Iruñeko erorien monumentua adiera berritzeko 2 proposamen. Harriak hitz proiektuak kupulako tenpleteak eta linternak kenduko lituzke. Zokalo handi bat sortuko luke eraikinaren oinarrian eta kripta bilakatuko luke eraikineko sarrera. Itzaletik argira proposamenak arkuteriak osoki kendu, kripta hustu eta kristalezko begiratoki bat paratuko luke kupularen oinarrian. Kaixo eta ongi etorri gurera, Asier, zer moduz? Haupa, oso ondo, oso gustura. Plazerra zuen izatea, eskapo txiki bat hartzen lanetikan, beraz, zuzenean, joak izu lehenengo galderara, Ziraun taldetik zatoz, gaur, taldearen izenean, konta iguzu, zer da Ziraun taldea? Ziraun taldea da Gernikan jaiosan proiektu musikal bat, oitala ja urtetxu batzuk, eta guk egiten dugune da rock musika euskaraz. Gure kantu propioak, beti euskal kultura sustatzen, eta betiko musika hori bizirik mantentzen. Noiz eta nola sortu zen taldea? Taldea sortu zen pandemia ostean, eduki gendulako talde bat Ariñotik, eta taldea amaitzu zen, baina guk gure gendun jarraitzu hor martxan, eta orduen esan gendun, beste proiektua sortuko dugu. Eta hor sortu zen Ziraun talde. Eta ordutik egon gara bueltaka, proiektua eraikitzen, aldaketa batzuk kideuz, baina gaur eguneko puntura heldu gara. Izena, Ziraun taldearen izena nondik aukeratu zenuten? Hori kuriosoa da, aurreko gure talde Belatz deitzen zen, euskarazko izen bat, animali batena, apurrete hildo beretik jarraitu gendu, animali zen, baina izen zen bai presiño pienego. Egon ginen apurbet, talde bat egingo dugu, baina izena pentsa barik, kantak benetan argitaratu barik, eta baten sortatu zen, gure herriko udalan aldetik joera bat, non diru laguntzak eskaintzen biezen, grabazioak aurrera eruteko, da esan gendu, hartuko dugu, holandeko gu presiñoa, eta egingo dugu. Eta eskerrak egin dole hori, zebesteleko alde ginen bartzen hasiko. Baina, klaro, inskripzioarako taldearen izena, eta geratu ginen, ostras, klaro, euki behar dugu izen bat. Orden horren gendun apurrete, proposamen batzuk, oskaketa, da holantzik urten zan. Baina urten zan presiño pienegun batetik bestela pentsa behar gendulako. Besteleko alondino izen barik gauz. Aipatzen zenuen, eskaintza horiek egiten zuten, diru laguntza horiek grabaketetarako, imaginatzen dut horrekin grabatu zenutela zuen lehenengo EPEA, 2023an, orain beste grabaketa batekin zatozte, oso batekin. Zer da Ziraunen soinua? Horregaz grabe gendun, gure lehenengo kantu, single bat atara gendun, esperimentu moduen, bizitza baten zirriborroa ditzen zena, eta ia jendiri guzteko eteiakon, eta egiz izan erantzune oso nahi zen da horrekan ikuskun behar gero lehenengo EP hori grabetako. Eta horrek behar erantzun hona eukiban, eta hori dela eta jarraitzu dugu musika barri zeitzen, eta grabe gure izan dugu ingoan ja album luze bat, bederatzi kantu. Eta hor jendiek topeko da bena da, rock indartxue, nahiko kantak kaineroak dire, gitarra aldetik eta potentiek, iluntxoek bebai, baina dekona gure taldeek berezitasun moden da, ahotsa dela, ahots femenino bat,
Eta nahiz eta doinu ekain indartsuek izan, abots hori oso entzuteko erreza, oso agradabli da. Orden, nik uste dut oreka hori dauela gure taldien. Zuk uste Instrumentalan duzu, indarra eta honetan dintira. zuk uste duzu ziraun belarri askorentzako egina dagoela edo belarri zehatz batzuentzako? Nik uste dut belarri askotarako inde dauela. Azkenean guk dekogoz igual gure saleak eta kontzertetan igertzen dugu horrek disfrutatzen dabela, baina ni geratzen az beti kontuarekin kontzertetan ikusten dugulean entzule barri bat, edo hortik pasatzen da non hor geratzen dela entzuten, hori da seinale be, edo hori be ondo sartzeako la musika hau. Zuzenekoetan geroago sartuko gera, baina kasu honetan grabaketekin, kantuekin sortzen dituzuenean, zer bilatzen duzue entzulearengan edo zer bilatzen duzue zuengan? Ba guk bilatzen dugu batez be soinu organiko bat. Hau da, diskoa entzuten dozunean, zuk talde arrunt bat entzutea, ez? Beste musika estilo batzuetan igual eramaten da efektu pilo bat sartzea, edo beste soinu batzuk ere igual zuzenean ezin direnak defendatu edo. Guk nahi dugu gure diskoa zuzenekora sonatzea, baina zuzenekoa be bai diskoa burura etortzea zuzeneko. Gaur egun ikusten dugu musika azkar konsumitzen dela. Agertzen da gauza bat eta hortikan hilabetera ja gutxik irauten dute. Zuek saiatzen zerate pixka bat dinamika horretan sartzen edo saiatzen zerate hortikan aldeentzen eta beste modu batzuetara funtzionatzen? Guk azken finean eitzen dugun estiloa ez da gaur egun modan dauena, betiko estiloa da. Musika hori ez da hiltzen, baina ez da gaurko topean edo jendeak ez da hainbeste kontsumitzen gaur. Orduen, horrek dinamikak gure taldean ez da hainbeste funtzionatzen. Egia da, adibidez, diskoa kaleratu gendunean orain dela pare bat aste, saiatu ginela promozio pilo bat egiten, eta bai nabaritu gendun hasikerako boom hori, jaso gendun erantzunek kristona izan. Baina egizea, dala hori burbuia bat emoden hor. Igoten da pilo bat, baina gero ja jizten. Baina posik gabiz bebaiz, mantentzen da bil. Eta beti dekoguz entzule fidel batzuk edo beti dauzen agor. Orain hitz egin dezakegu zuen azken lanari buruz, Biziraun izenekoa, 2026an argitaratua. Entzuleak zer aurkitu dezake hor? Bitxo hor, niretzako diska horrek islatzen dugu taldien evoluzio bat bai. Ze gure taldien, bizizen gora berak direla eta taldekide batzuk joan izen ziren, beste batzuk etorri izen dire. Eta horiek euren pertsonalitatea bai islatu dabe disko barri honetan. Abotza aldatu da, beste gitarra bat aldatu da. Orduen soinu fresko eta barri hori topeko dabe taldik, baina betiko ziraunen esentzia mantentzen. Eta bai izenburuek dinon moduen, izenburu da Biziraun. Hitz joko erreza, bi ziraun, ziraunen bigarren diskoa. Baina batez be diskoan topetan dabena da, 9 kantu, bakotzak lantzen dabela gai bat, letra irakurriz gero konturatuko dire entzuriek, non dire gai batzuk askotan ez direnak aipatzen tabuek direnak, baina garrantzitsu dela horrek bizirauti eta horrek bizirik mantentzen. Orden, gure izen dugu mezu horren transmisioa be sustatzen. Orain, aipatzen dituzuela letrak, bai galdetu nahi nizunea, zein den lan honen aria edo zerk josten duen, nola lotzen dira kanta guzti horiek? Esan dutzuten moden kanta bakotzak gai independiente bat lantzen dugu. Orduan, independenteki hartu eta igual ez da lotura hori, baina lotura bai bada hori danak direla gai batzuk askotan ez direnak aipatzen, ez direla mai gainera jartzen. Eta merezi da bienak bizirauti da. Hori da disko osoa josten da bena. Bizirauteko mezuek diren. Ados. Neko mezu polita galdu zaizu, azkenean neko potentea hor, Bai. Ez badauz mezu potentiek diskoa benetan. Diskoan ere, mezu potentez gain, pare bat elkarlan ere topatu daitezke, eta ez edo nolakoak ere bai. Nolatan suertatu dira elkarlan horiek? Bitxo, guk gure diskatan, lehenengoan bai, beti gure izen dugu, miresten dugu zen artistakaz kolaboratzea, emoten dutxerako beti beste ukitu bat kantu ere, ezta? Aurreko diskan eukigen duzen Moonshine Wagonen edo Lierreko Lider Nandoren kolaborazioa, eta oingoan eukidoguz Bittersweet, abeslari bilbotarra,
eta Aitor Gorosabel zutagarrekoa. Zelan lortu, lehenengo eta bain abesti batzuk sortu dugu, non uste izen dugu eurek oso ondo enkajeko biela, eta gero euren atea jotze izen da. Bittersweetekin adibidez ez dugu harremanik, baina animatu da lehenengo momentutik, eta super ondo geratu da. Eta Aitor Gorosabelekin ukigen duen harremana da, behin elkarrekin jogen dula, eure kontzertu aurretik jogen dugu, teloneru moduen. Osa, ez da izen harreman bat superistua, baina anime esan lehenengo momentutik, super humile, jatorra, kriston prestotasune, eta oso posik da oso arro gauze maitza da segiz esan. Gero, haiekin lan egiteko prozesua, kantua sortu edo kantua ensaiatu edo grabatu, zer moduzkoa izan da prozesu hori? Oso politxe, azkenean guk oin arte ezagutu izan dugune da artista, baina ez pertsona. Eta grabazioan ezagutzeko aukeroki dugu pertsona hori. Zeran dan, pertsona normal bat, super jatorra, hurbila, eta egotea bai Bittersweetekin eta bai Aitor Gorosabelekin elkarlanean, bai bideoklipa grabatzen, estudioan, niretzako oso esperientzi politxe izan da. Eta horren ja kantu entzuterakoan horreko lutzapen danak gure etortzen dire. Lehen aipatu duzu, Asier, diskako kantuak lantzen dituztela ohikoak ez diren gai batzuk. Eta esan beharra daukat, arreta ditu didatela izenburuek. Iruditu zaizkidala ez zirela ohiko formuletan sartzen zirenak, agian horregatik ere izango da. Nondik ateratzen dituzue izenburuak? Nola bururatu zaizue izenburu horiek jartzea? Bitxu, letren atzetik egoten da Jaione abeslaria. Eta egizea, ni oso arro nabela berakin daben lan horregaz, letrak oso garatute dauz, mezuek oso ondo garatute bai, eta izenburuek be ondo topeta. Da gaina dire zupinosun, izenburu batzuk non irakurtzen da zuzen da, a priori ez da ekizu zertaz doan kanta, eta inkluso igualitz hori iztegian bilatu behar da zuzen, zer da. Baina behin apur bete harakatute, konturatzen zara danak dekola konexio. Adibidez, gure singela, Aitor Gorosabelekin atera duguna, izen da Floema. Eta, klaro, hori nik neuk bilatu behar noan iztegian, ez da hori. Eta da kontzeptu botaniko bat, non asagatzen da ben, Floema dela ehun bat landaretan dauena, eta bere lana da, sustraietatik jasotzen dan hori, eta hostoetan fotosintearekin garatzen dana, landare osotik garraiatzen. Eta Jaionek horrekin islatu dabena da, hori erabili dugu euskal kanta edo euskal kulturan transmisioan inguruko kanta baten. Orden, nahi izan duguna edo lotura indana da, Floemak landaretan garraiatzen da bezen elikagai horrek, gure kasuan izango zen, euskal kultura transmititzeko joera hori gazteok euki behar duguna generazioen artetik dauen transmisio hori islatzeko. Ostras, badagor lan bat atzean, Galdetu bara izun, baita ere, ez zelan egon den azken 3 urte hauetan. 23an okerrez banago ateratzen duten lehenengo EPEA, eta orain atera dezuek 9 kantuko lan berri bat. Zer aldatu da hor artean? Hasteko taldean berez egon dira aldaketak, taldekiden aldetik. Baina, bai egon da, azkenean diska bat egiten dozunean da gero hori aurkeztu da. Kontzertetan hori jo, eta ondo dau, baina punto batera arte, non dinosun. Guazen musika barri gehiago itxera. Gainera, klaro, guk ordura arte eukitzen duzen gure 6-7 kantak. Eta gure gendun, gure musika gehiagokin, kontzertetan eskinalizateko barri repertorio bat, gure musika propioso esatu. Eta, taldekide barriekin batera seginen kantu barriak egiten, eta azkenean jarri ginen jaera serie baten grabatuko dugu, orda nik dugu kanta gehiago, eta heldu gara 9 kantuko diska grabatzen. Orduan oso pozik, zeoin kontzertuek dire guretzako gauza fresko bat. Musika berria dau, oso gitxitan jo duguna zuzenean, eta hori musiko moduen behar ilusioa itzen dugu, zer barri erronka bat da. Zeintzuk izan dira zuen erreferenteak edo zeintzuk izan dituzue dateko iturri disko hau lantzerakoan? Gure taldien dauz iturri asko. Bakotzak deko gure iturri propio. Eta nik uste hori dala ziraunen esentzia, bai. Ez gara talde tipikoan non danok entzuten dugun antzeko musika da lotura hori dekogun. Justo bakoitzak estilo total ezberdinak entzuten deuz. Eta niretzako horrek egiten deuz iraun berezi, bai.
norberak entzuten denean bere kantua, nik neuk entzutea dut gure kantu bat, eta ez dut identifiketan eguneko nire estiloa. Baina eskedeko nire estiloan parte bat, Oierrena, Jaionena, Mikelena edo Peiona. Eta horrek egiten dugu, bai. Mikel da más underground, Peio da oso Queens of the Stone Age, Oier da klasiko haue metalera tiretzen, nik rock klasikoa, Jaione popero haue, eta danan arteko mixa, ba hori da Ziraun. Nola sortzen da Ziraunen kanta bat, Asier? Hau da, lehenengo ideia dagoen momentutik kantua grabatzen den arte, edo kaleratzen den arte, zein da egiten duen bidea, normalean, edo... Ba, egiten daren bidea da, berez, normalean, taldekide baten batek, ideia bat ekartzen dugu, ideia labur bat. Askotan gero, nik neuk garatzen dut, forma moten dutzet parte instrumentalari, struktura bat pentsatzen, bestelako parteak sortzen. Gero hori, Jaioneri pasetan dutzet, Jaionek egiten du melodi bat sortu, letra sortu, eta gero ja lokalean, danon artean, osatzen dugu dana oinarri ritmikoa, detaileak, struktura. Hori zeten da dinamika normalean. Egizea, eskarela talde tipiko bat non asko entzaiatzen dugun eta entzegu lokaletan sortzen den magia hori, ba, gure bizi egoeragatik bakotza bizi aleku batean. Ez da inerreza entzegu asko egitzea, orduen askotan da etxetik ekartzen dugun lana, gero bateratzea. Aipatzen zenuen lehenengo ideia hori, normalean izaten da melodia bat, akorde batzuk, riff bat, hitz batzuk, edo zein izaten da? Askotan riff bat. Beti hasten da egia esan instrumentaletik, ordan igual nonok deko riff bat esatego, hortik igual zeo zer dago. Eta gero igual hori neuk etxean garatzen dut, eta prozesua martxan hasten da. Imaginatzen dut, banuen asmoa galdetzeko, ea intuiziotik edo planifikaziotik gehiago sortzen duzuen, baina ikusita, aipatzen zenuena, ez? Azkenean, ez badago aukera lokalean sortzeko eta tarte hori eukitzeko azkenean, pues igual planifikatu egin behar da sorkuntza guztia, ezta? Bai, nik askotan dekot buruen hori, jentik dinena, da derrepente ideia bat etorri zan, gure kasuen gehiago da, guazen ideia bat ateratzen. Egia da, ensaioan durante momentu baten sortzen da social polita, grabatu. Baina da igual 5 segundoko grabazio bat, horrekaz gero bai itzen dugule. Baina bai izaten da gitzo planifikatute, horregaitxik ondo datorki guri bai, jartzen duguna erronka, data honetan estudiora guaz, jazta. Aldo guzpila jarri da serioa hartu sortzeko gaizo. Gero denak elkartzen zeratenean, azkeneko momentu horietan behin hitzak daudela eta dena dagoela, azkeneko momentu horietan eukitzen badezue ohituraren bat, sortzerako garaian denok elkarrekin zaudetenean, edo funtzionatzeko modu bereziren bat, edo ez dakazue horrela ezer pautatua? Ez da bezer pautatu, baina niretzako aipatu duzun momentu hori oso politxe da. Ez da bardina zuk zeuk ideia etzien egiten duzunean zure logelakoan bakardadean, edo bapaten benetan ikusti 5 taldekideak batera funtzionatzen, eukidozun ideia hori benetan martxan dagoela entzutiek, niretzako hori da, igual talde baten daben gauzari politxe. Sortu duzun hori ikusti ez zelan benetan funtzionetan daben, formi hartzen doan, eta ja esatea zuen, hemen kanta txulo bat da. Ziraun taldea ezagutzen ez duenarentzat, oraindik ohartu espaldin bada, taldeak euskaraz sortzen du baita ere. Zer leku hartzen du euskarak zuen taldean? Gure taldeen euskara ardatza da. Azken finean gu danok euskaraz bizi gara, euskaraz hitzen dugu gure egunerokotasuneko bizi zen, gure lanien, eta ez dugu plantio beste forma bat bizitzeko taldeen bez, taldeen be euskaraz eritzen gara, eta sortzen dugun dana euskaraz. Uste dugu gure ardurie, edo arduran parte bat dala behintzet euskal kulturi be sustatzea, eta horregaitzik be floema kantua proiektutik doa. Esaten dute baita ere, azken aldian gainera pare bat adizentzun dut, euskerak baduela sonorizazio diferentea, musikalidade diferente bat, beste hizkuntzekin alderatuz. Zuek hori sentitzen duzu eta baliatzen duzu, edo besterik gabe naturalki ateratzen zaizu euskera eta horrekin zoazte? Guri naturalki horretetan jaku, baina egizea,
musika entzule moduen, guk entzuten dugu musika hizkuntza ezberdinetan, ingelesez, gaztelaniaz, euskeraz, eta niretzako hizkuntza batzuk badek esarma gehiago, hori, sonoridade hori eukitzeko. Adibidez, niretzako ingelesak badeko, baina euskerak be badeko berezi bat, eta niretzako, incluso, gaztelania baino gehiago, ez dakit. Badeko bere esarmatxo, igual da asko konsumidu dugulako gure musika euskeraz, hori itzen dugulako, baina niretzako da oso hizkuntza musikala. Zuzenekoi begira orain bai hasieran aipatu dugu orain hitz egingo genula eta orain hitz egingo dugu. Zer aurkitu daiteke Zira honen zuzeneko batean? Zira honen zuzenekoan aurkituko duzue diskoan entzuten duzuen hori, baina aurrez aurre egoteko energiaren puntxo horrekin, bai? Osea, saiatzen gara guk grabatzen dugun hori izatea zer organikoa, naturala, orduen, entzuleak zuzenean ikusten dabenean bardina jasoko dabe, baina zuzeneko sarma berezi horregaz. Norbaitek Ziraun ezagutuko ez balu hasier, nora bidaliko zenuke lehenago, zuen disko bat entzutera edo zuen kontzertu batera? Errez haudekona. Nik uste dut, esan dut moden saiatzen gara bi horien artean parekotasun bat egotea. Orduen, niretzako beti da politxabe zuzeneko bat ikustea. Naturala dalako. Eta ni benazelako gure kontzertuen frikitxoa. Baina bietako edo zein aukera ona da, esan dut moden nahiko pareko dauzela. Ados. Ikusi ditut bideo batzuk, zuen kontzerturen batean, oraindik ez naiz egon, baina bideotan ikusten da kontzertuetarako badagoela pixka bat hori, jarrera hori, intensidade hori, ez, hasieran aipatzen zuen badirela kantu kaineroak eta itxuraz zuzenekoak oso itxura ona du. Beraz, saiazu hasier, badakit badituzuela kontzertuak hemendik aurrera, izan dituzuela, baina badituzuela gehiago ere bai hemendik aurrera. Zeintzuk dira hurrengoak? Bai, dekogu kontzertua Errigoitzin, joten dugu Busturian bebai, hori dana ekainean, eta uztaien egongo gara Gernikan, egongo gara bebai Errekaldeko Jaizetan, eta joko dugu Zelatunen be, Gipuzkoaldeko mendi baten, kontzertu kuriosoa mendi baten. Momentuz horrek dekoguz, eta, baina landa bera agenda zabalik dekogu, kontzertu gehiagoa begira. Osa, seguruenik joango dira gehiago gertzen. Kontzertu horien ondoren, zein da Ziraunen hurrengo pausoa? Printzipioz, asmoa da birarekin jarraitzea. Neguko edo dazkeneko denboraldean behar jarraitzea. Ez gara udako talde bat, gara urte osoko taldea. Nahi dugu bardin jarraitzu, eta prozesuen behar, joan ikusten taldea zelandoan, musika berria sortu, hori, trena ez gelditzea. Nora jo nahiko luke urrutirago begira Ziraunek? Ez da erreza holako zehozer zehaztea, ez da? Baina, beti da politxe plaza handiagotara heltzea, badibidez aurreko urtean egon ginen Seitez gaztean, edo BBK Music lehien zen. Holakoak lortzea oso politxe izaten da guretzako. Baina baita herri bateko taberna txiki baten jotzen. Orduen, guk uste dugu taldeen hurbileko esentzia hori galdu barik da bolo txikiak ematen, baina baita ere plaza handiagotara lortzea, adibidez azken Arror Festivala izango zen amets bat, holako lekuetan jotzeko aukera lortzea izango zen plazer bat bai. Aipatu dituzu, plaza handiak, publiko handitzea, nahiz eta leku txikitan mantendu, lekuak handituta ere, publiko handituta ere, talde handituta ere, zer nahiko zenukete mantendu orain bezala? Niretzako mantendu bardan argita garbia taldearen esentzia. Garela lagun talde bat, jotzen dugula ondo pasatzeko, bakotza dekogu gure lana, gure bizitza, baina ez galtzea bai gure arteko harremana eta bai gure musikalidadea, hori mantentzea argita garbi. Mila esker hasier gure etortzeagatik, pazientzia izateagatik, konexio galerak tartean izan da ere. Ezakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Eskerrak emotea Saloa telebistari, era hau emotea baitxik. Eta bertoko ikusle da entzule danei, gomendatzea, edo animatzea bintzat gure diska berria entzutera, aukeratxo bat ematea gurelako taldei, eta ia gustoko deko zuen.
Mi esker, Asier, animo kontzertuekin eta gozatu daraz ere bai. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur bero egiten jarraituko du. Temperaturak aurreko egunekoen oso antzekoak izango dira. 35 gradu ingurukoak Kantauri isurialdeko zenbait lekutan eta 30-33 gradu ingurukoak hegoaldean. Haizeak hego-ekialdetik joko du, gogor samar. Eguerdi inguruan brisa pixka bat mugi daiteke kostaldeko zenbait tokitan. Arratsalde amaieran haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du kostaldean eta haizearen norabide aldaketa Bizkaitik Gipuzkoara hedatuz joango da. Horrek, beroaren arintze txiki bat ekarriko du kostaldeko zenbait lekutan. Oskarbi egongo da egun osoan. Aste azkenean temperatura zertxobait jetxi daiteke kostaldeko zenbait tokitan. Kostaldetik gertu dauden leku batzuetan izan ezik, non temperatura zertxobait jetxi daitekeen, bero handia egingo du gainerako tokietan, aurreko egunetako antzeko balioekin edo altuagoekin hegoaldean. Haizeak hegoaldetik joko du hasieran, baina arratsaldean ekialde ipar-ekialdera egingo du. Oskarbi egongo da beste egun batez. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.